bestaz gozatzen topatu ditugu beste zenbait. Anizko Petriniko Juan Jose Azkarate. Zenbat urte estatu batuetan, hemen txetorri, Juan Jose? Berroite bi urte. Aspaldi, Bai. Eta aniztik gutxi torri zineten hartzain, Bide. Bide bakarrik. Bai. Gazteneko Hilario eta ne. Eta zu bakarrik gelditu zinen hemen? Bai, ni bakarri, bai. Joan ere joan zinen anizera berriz, baina berriz bueltatu zinen. Bai. Baut berriz idea gateko buelta matera. Laketu zinen hemen aize. Bai. Laketo eta arron. Eta orduen torri zinelek aizein zinen hemen. Lehen bizien gogorrin zaiten. Nirogo jarri naiz. Zu orduen hartzain torri zinen, onat? Kaliforniara. Lancaster, Kalifornia. Dena ginen bastandarra. Dena bastandarra. Zer lagun torri zineten orduen? Torrien avionen igual 35 denak eskoldune. Zumbildarrak eta dena betiko errekagoa, bastandarrak. Eta nola arreglatzen zineten inglesez jakin gabe, Juan Jose? Arden hausiek eskoldunen ziren. Hora ikesizu, ez? Pixke da. Eta nola moldatzen zate hemengo jendeakin, Estados Unidoseko jendeakin, aize arreglatzen zate? Biharko, ez da bertzeik. Zu horrei Fresnon bizizara, Juan Jose? Fresnon, Eta jubiletu, Bai. Gobernuko etxeetan bizitzen naiz. Eta aize gustora bizitzen zara hemen? Bai, gustora. Ez duzu faltan botatzen ani zetango parajiak eta? Bai, pasatzen du daun izadi buruten baino jarren. Eta solasten zara arrebakin tamaiz? Ba. Zenbait aldi ni mintzatzen eta bestaldi berak. Hango berri izate izu? Ba, izen, badakitu guria unizin duela eta dainoa hundiek eta... Eta noiz duzu intentzioa berriz ere egateko arat? Horten bauti idea ez da. Orduan, kusko gara berriz erean, ez? Ba. Ze, bastandarri biltzarrerako edo baizu pensatuen oizko? Bastandarra biltzarra ez du maite, ez. Hane, behar biten du bastandarra biltzarrian. Eta gaurko besta torri zara espres atzotik torri zinen, ez? Atzotorri, bihar arte. Eta bakarri torri zara edo lagunen batekin? Beste lagunez, Eta nungo, hemen, hango ere bai? Espainolak, Santanderkoak eta oso. Eta gustora besta hontan ungi paste izu? Nik hemen jendia uniz antzo bekesbilen, hartzen hemen honan ez zauniz urtez eta jendia uniz bau zaune. Hemen bada bastandarra uniz. Orduen probesten duzu solasteko eta gustora egoteko, ez? Denbora pasatzen da segiduan. Gustora zaude solasean eta bazterretik heldu beste bat eta ez da gizun orden igual aspaldien kustekoa arronta arrozten da. Haizu Juan Jose, probestuko dugu, kamaran bidez, ez dakit zure arreba, hilobak, saludetu nahi duzu? Probestu nahi duzu saludetzeko? Igual. Besarkada bat anizera denei? Besarka ondi behin da denei.